eta una daka ondartarro, ba elkarre asoatu eta lehenko ikusi zein dan geure goeri, ba aurrera behalde zeintzuk izalek ezen erronkak definitzeko, azken helburu izan da lana mantendu eta sortzi ba, gure herrirako. Zerbait esateko dakarren edo zeinek, jakin nahi da benak, gure gora herriko gora berak, gobrengo gurtitako, ontsi dauke momentu. Bai, aukeri aprobetxetako ontsi dela momentue, eta horretarako zabaldu diena bueno, atiek edo aukera hau eta aprobetxetako. Tano konturala, eta anima eta parte hartzeko.